Kaixo, gu laugarren mailako ikasleak gera eta bideo honetan ikasgaian garatu beharreko lau gaitasunak adieraziko ditugu. Horretarako bideoa lau zatitan banatu dugu, gaitasun bakoitzak bere atala edukirik. Erabilitako metodologia bideoa izan da, izan ere normalean erabiltzen duguna hausnarketa idatzia baita eta hori hautsi izan nahi dugu. Gainera irakasgaia IKTen ingurukoa delarik, aproposa iruditu zaigu metodologia hau. Ekin! Ea gustatzen zaizuen! Aurtengo ikasgai batean, irakurzaletasuna sustatzeko proiektu bat egin behar izan dugu. Horretarako gai nagusia kultura aniztasuna eta gardentasuna ziren. Guri okurritu zitzaigun gelan ikasleek liburu bat sortzea. Horretarako ikasleak bost taldetan banatuko ditu eta talde bakoitza kontinente bat izango da. Adibidez, kontinente bat Asia baldin bada, guk herrialdea ematen diogu, adibidez Txina. Orduan, ipuin bat egin beharko dute, orduan irakasleak pausoak emango dizkie, nola egin pertsonaiak, nola egin, o kontutan hartu paisaia, bizimodua, erlijioa eta horrelakoak. Eta orduan irakasleak astero kontrolatuko die pixka bat nola egiten duten lana, beti ere egin beharreko lana kooperatiboa izango delarik, eta kultura aniztasuna gai printzipaltzat hartuz. Aipatutako lan honetan edo unibertsitateko beste lan askotan guri lanak mugatzen dizkiguten bezala guk gureak egiterakoan ere mugatu egiten ditugu. Nahiz eta beti unibertsitatean hitz egiten diguten eskola inklusiboaz, proiektu berriez, hezkuntza eredu mota ezberdinez, ondoren praktikan ez dute irakasleek jartzen eta ondorioz, guk ere gure lanetan ez dugu hori islatzen. Adibide bezala izan da, lau kurtso hauetan egin ditugun lanak. Eta azken batean, denak desberdinak garen arren ez dugu askatasunik gure mugak eta nahiak egiteko. Gaur egun, teknologia berriek garrantzi handia dakate, eta hau eskolan nabaritzen da. Erabilpen desberdinak dituzte eta gauza asko bezala alde positibo eta negatiboak dituzte. Irakasle izango garen aldetik, teknologia berri hauen garrantziaz eta erabilpenaz jabetu behar dugu. Eta egunero ikaskuntza bat beharrezkoa dugu berrikuntzez jabetzeko. Alde batetik, teknologia berriek abantaila asko ekarri dituzte hezkuntzara. Familia eta eskolen arteko harremana sustatu, beste eskola komunitateekin harremana sustatu, komunikazioa erraztu, informazio iturri desberdinak eman. IKTek hezkuntzan ere desabantailak dituztela ikusi izan dugu. Alde batetik pribatutasun falta edo erabilpen desegokia egin daiteke hauekin, eta hori arriskutsua izan daiteke segun eta nola erabili. Bestalde, adibidez foroak edo blogak sortzerakoan, gero horiek ez dakate erakargarritasuna ikasleengan, ez dira etxea iristen eta gurasoei erakutsi edo herrira eraman edo orduan hori ere desabantaila bezala ikusten dugu eta azkenik gehiegizko saturazioa. Hello, today we are going to read Camping History. Camping, camping, we're going camping, bags are packed, ready to go. Camping, camping, we're going camping, Dad's coming here in a half an hour. Dad's coming here in a half an hour. Camping, camping, we're going camping, put on the tent, grandpa be good. Honetan ikusten den bezala, IKTak hizkuntzaren ikaskuntzan eragina daukate. Hemen ikusi duzuen bezala, kasu honetan ingeles hizkuntza sustatzeko erabili dira IKTak. Gainera, modu dibertigarri eta entretenegarri batean. Bideo bera erabili dezakegu komunikazio tipologia desberdinak IKTen bidez adierazteko. Hona adibide hau. Hello, today we are going to read Camping History. Camping, camping, we're going camping. Bags are packed, ready to go. Camping, camping, we're going camping. Dad's coming here in a half an hour. Daddy's coming here in a half an hour. Camping, camping, we're going camping. Put up the tent, Grandpa, be good.